Eta gaurkoan hauteskunde kanpaina honetan barneratuta gaudenean, Geroa Baiko Ana Lujanekin izanen gara. Arratsaldeon eta ongi etorria Xabla telebistara. Arratsaldeon eta eskerrik asko gonbidatzeagatik. Bueno, esan dugun moduan hauteskunde kanpainan barneratuta gaude eta iganderako ja egun gutxi falta zaizkigu, nola ari zara bizitzen hauteskunde kanpaina hau bigarren aldiz. Bueno, hauteskunde kanpaina hau intensoa izaten ari da, niretzat desberdina, ze aurrekoan kanbio aldaketa hautagaitzaren barruan aurkeztu ginen senatura, eta desberdina izan zen, oso zentratuta senatuan, gainera ni abendua zen, lanean ari nintzen, orduan alde horretatik oso desberdin bizitzen ari gara. Eta bestela, herriz herri, tokiz toki, egunero elkarrizketak, egunero zerbait, eta gu ongi pozik uste dugu gure mezua zabaltzen ari garela, iristen ari dela jendearengana, eta ongi. Eta gero, badugu senatuaren inguruan proposamen berri eta interesgarri bat, guk erabaki genuen zerrendan pertsona bakar bat jartzea, ni kasu honetan, eta gero eskatzen ari gara botoa Geroa Bairentzat, jakina, eta aldaketaren alderdientzat ere, beste Podemos eta EH Bilduren zerrendaburuentzat. Orduan, nik uste dut horrekin jartzen ari garela, beste punto interesgarri bat, kanpainan, senatuari begira, gure ustez interesgarria da, oso proposamen serioa, polita, berritzailea, konprometitua, eta orduan, horrek ere eman digu beste intentsitate bat kanpainan. Zer azpimarratuko zenuke kanpaina honetatik? Nik azpimarratuko nuke alderdi batzuk, ia abendutik saiatu direla kanpaina hau polarizatzen, ez? Saltzen ari dira kanpaina hau hauteskunde presidenzialista batzuk izango balira bezala, bigarren itzulia gainera deitu diete batzuk, eta nik uste dut azpimarratu behar dela eta garrantzia eman behar diogula beste egoera bati, guk pentsatu behar dugu hala delako gainera hauteskunde hauetan gure ordezkariak aukeratu behar ditugula. Nafarroaren izenean nortzuk joango garen edo nortzuk joango diren Madrilera Nafarroari buruz hitz egitera eta gure interesak babestera eta gure izenean hitz egitera. Hor ditugu gai garrantzitsu batzuk Madrilen erabakitzen direnak, konpetentzia gehiago jasotzea, hitzarmen ekonomikoaren negoziaketa, konstituzioaren erreforma bat ere hor dago tartean. Eta orduan nik uste dut kendu behar dela toke presidenzialista hori eta gauzak kokatu behar ditugula bere tokian, eta zer erabakitzen dugu guk, zer aukeratu behar dugu guk, gure ordezkariak aukeratu behar ditugula. Nik uste dut matiz hori edo azalpen hori eman behar dela hauteskunde hauetan, igandeari begira, hori da gu egiten ari garena egunero, eta nik hori azpimarratuko nuke, gero, beti dago hor, sorpasoaren ideia hori, eta baina nik uste dut hori ez dela gure gatazka, gurea da gureak aukeratzea, Nafarroatik joango direnak aukeratzea. Lehenago komentatu diezun moduan, zure munduaren arte irakaskuntza izan da, zergatik erabaki zenuen politika munduan sartzea? Edo proposatu zizuten? Politika munduan aktiboki, ze niri politika beti interesatu izan zait, eta alde horretatik beti egon naiz sartuta, beste modu batean, baina sartuta. Baina lehenengo aldiz beste modu batean izan zen iazko maiatzeko hauteskundetan, joan nintzen Geroa Bairen zerrendan, Tuteran, eta gero ja proposatu zidaten senatura joatea, kanbio aldaketarekin, Geroa Bairen izenean, eta holaxe izan zen. Zergatik hautatu zenuen alderdi hau, Geroa Bai alderdia? Niri beti gustatu izan zait Geroa Bairen proiektua, Nafarroa Bairena ere, Geroa Bairena iruditzen zait proiektua berria, integratzailea dela, lantaldeak eta Geroa Bairen jendeak oso ongi daki lan egiten, konpromiso altua dauka jendearekin, gizartearekin,
Eta, bueno, horregatik, bai. Izan da, ni gustokoa izan dudan proiektua beti. Osongi, bigarren aldiz errepikatuko dira oraingoan hauteskundeak, ez dira ados jarri alderdiak abenduaren 20ko hauteskundeak eta gero, eta berriz ere bozkatzera joan beharra dugu, uste duzu garrantzi berezia dutela oraingo bozkaketa hauek? Bai, funtsezkoak dira. Tamalez, abendutik hona, izugarrizko espektakuloa bizi izan dugu Madrilen, denok dakigun bezala. Irudi asko utzi dizkigu legealdi honek, prentsaurreko asko, telebistaren agerpen, milaka. Baina nik uste dut ez dela politika egin, letra larriz idatzita, politika benetan nik uste dut ez dela egin. Ez dute gaitasunik adierazi akordiotara iristeko. Nire ustez borondate handirik ere ez dute adierazi eta bada garaia alderdi popularra gobernutik ateratzeko, alde egin behar dute gobernutik, eta oso garrantzitsua da, igandean jende guztia bozkatzera joatea. Nik eskatzen dut geroa bairi botoa ematea, baina edozein kasutan oso garrantzitsua da bozkatzea eta proiektu serio bati, geroa bai proiektu bezalako bati botoa ematea. Aipatu duzu akordio falta hori izan dutela Madrilen, agian adibidez ikusi beharko lukete pixkat Nafarroan gertatu dena, ez? Hori aurrera eraman alizateko? Zalantzari gabe. Nafarroan eta beste probintzia batzuetan. Bai, baina Nafarroaren kasuan nik uste dut eredu izan behar dela, zalantzari gabe, eta batez ere prozesua ikusi behar dute. Konparatzen baditugu bi prozesuak, hemen lehenengo akordioa jarri zen mahai gainean, adostasunetara iritsi ziren, gai izan ziren, dokumento bat osatzeko, eta gero postuei buruz hitz egin zuten. Eta hori Madrilen kontrako bidea hartu zen. Madrilen hasi ziren, postuei buruz hitz egiten, hori izango de lehendakaria, nor lehendakari ordea, ni ze ministeritza nahi ditudan, zuk tal. Orduan, alderantzizko bidea jarraitu zuten eta ikusi da ze bidek funtzionatu duen ongi eta ze bidek funtzionatu duen gaizki. Lidergoak oso garrantzitsuak dira, oso garrantzitsuak edozeinek, segurazki edozeinek ez du balio halako prozesu bat lideratzeko. Eta noski ikasi behar dutela, nire ustez asko ikasi behar dutea eta ikasi beharko lukete. Nafarroan asko eskaini aldu gertatzen dena da, azkeneko legealdi motz honetan Madrilen izan ditugun ordezkariek ez dutela jarri Nafarroa jarri ahal zuten tokian. Nafarroa desagertuta egon da, ikusi dugu hilabete hauetan, Nafarroa ez da aipatu ere egin, ez dugu ezertarako kontatu, ez dute baloratu hemen zer egin zen. Hartu dituzte beste adibide batzuk, baina Nafarroa ez. Gure ordezkariek, izan ditugun ordezkari horiek, PSN-ekoak, UPN-ekoek eta Podemosekoek, ez diote balorerik eman, ez diote baliorik eman Nafarroako kasuari eta zalantzari gabe eredu da. Osongi, ordezkariak lortzekotan, Kongresu eta Senatuan zenolako ahotsa izanen du Geroa Baik? Geroa Baik izango du, orain arte izan dugun ahotsa, Usue Barkosekin eta Vicente Serrano Izkorekin. Biek, zuek gehiago, denbora luzeago egon delako, baina biek hitz egin dute Nafarroari buruz, eta biek eraman dute Nafarroa debatera. Ez dira izkutatu estatu mailako beste alderdi batzuetan. Azkenean, Nafarroak bere papera izan behar du, baina paper hori oso baldintzatuta egongo da, segun nortzuk aukeratuko ditugun igandean. Aukeratzen baditugu estatu mailako ordezkariak, nik ikusi dut, nik bizi izan dut legealdi honetan. Motza izan da, baina gauza asko ikusi dira. Estatu mailako ordezkariak aukeratzen badira, azkenean hor gelditzen dira barruan, inongo protagonismo hori gabe, eta estatu mailako alderdia da ahotsa duena. Hemen ordezkariak aukeratzen baditugu berriz, gure ahotsa eramango dute. Zeren,
azken finean guk, ni Geroa Baiko beste kidek, hemen lan egiten dugu, burua hemen daukagu, buruaz daukagu Madrilen. Hemengoa izan altzara, baina burua Madrilen izan. Eta legealdi honetan neurri handi batean hori gertatu da. Geroa Bairen ordezkari batek edo biok ze paper izango dugu ze ahotsa, gurea, guztiona, Nafarroako herritarrona. Senatuaren inguruan beti ibiltzen dira, olako zalantza batzuk, zuri zerrendaburu izatea tokatzen zaizun aldetik, zergatik da garrantzitsua senatua? Zer egiten da hor barruan? Senatuak, hasteko senatuak erreforma sakona behar du. Egia da, nik ikusi dut, nolabait senatuak kongresuaren egitura eta funtzionamendua errepikatzen duela. Litzateke horrela izan beharko, lurralde ganbera da. Orduan ja, hortik hasita, egia da, erreforma sakona behar duela. Erreforma sakon bat aurrera ateratzeko zenbakiek eman behar dute. Orduan, lehenengo gauza, senatuari buruz sakonki pentsatzen hasteko da, gehiengo horiek aldatzea. Eta gero, senatuak izan beharko luke papera desberdina, guztiz desberdina lurralde ganbera delako, baina gero, gaur egun, erreformari gabe, gaur egun, senatuak asko kontatzen du erreforma batzuk aurrera ateratzeko, adibidez, konstituzio erreforma sakona, ez badute egiten 155. Artikuluarekin bezala, erreforma sakona egiten bada, senatuak onartu egin behar du eta parte hartu behar du prozesu horretan, adibidez. Orduan, badu bere garrantzia badu eta blokeatu alditu beste erabaki batzuk edo beste ekimen batzuk. Hala ere, horrek denak sakonki erreformatu behar da, baina, noski, barruan egon behar dugu, eta barruan egon nahi dugu parte hartzeko, hori da. Jende askok esaten du, nik senatuaz paso egiten dut, ez dut botorik emango total, zertarako aldatzeko barruan egon behar gara, hori argi dago. Ni Nafarroaren kasuan, gobernu bat osatzerako orduan, lau alderdiak elkartzeko adostasun maila batera iritsi egin zineten, baina Madrilen kasuan bakoitza bakarka joatea erabaki duzue zergatik. Erabaki, beste batzuk gehiago erabaki dute. Geroa Baik hasieratik, bere apostua, gure apostua, hasieratik izan zen batera joatea. Eta horrela begiratu genituen gure esfortzu guztiak eta gure elkarrizketa guztiak. Podemosek ezetz esan zuen, hemen esan zuten egun batean, baina aurreko egunean Pablo Iglesiasek ja esan da zeukan Kope irratian, eta guk badakigu Pablo Iglesiasek berak hala onartu duelako, berak ez zuela inolaz ere ikusten laurok batera joatea. Estatuko beste toki batzuetan etzelako ulertuko eta beraiek estatu mailako alderdi bat direlako. Orduan, azkenean, lehenengo erabaki hori laurok batera ez joatea Madrilen hartu zen. Argi dago. Madrilen hartu zen eta guri berak esan digu. Gero zuek ere izan zenuten aukera EH Bildurekin ere joateko, baina hor ere... Bai, eta hor, oso egun gutxi geratu ziren, klaro, legealdia ja ofizialki bukatu zenetik, koalizioak eta aurkezteko epea, zati hori, epe hori oso laburra izan zen. Orduan, lehenengo Podemosekoek hartu zuten bere erabakia, gero egia da egon zirela elkarrizketa batzuk, EH Bildu eta Geroa Bai batera joateko, baina ezen denborari geratu hautagaitza ona planteatzeko. Orduan, azkenean, akordioa izan zen bakarka joatea. Osea, ez ginenik iritsi akordio batera. Akordioa hori izan zen. Ez zela denborarik, ies egin nahi genuen baita ere frentismo ideia horretatik, orduan egoera horretan gauzak oso ondo planteatu behar dira, oso ongi aukeratu pertsonak,
Eta orduan, bueno, pues ez zen aukerarik egon, baina hau, esaten ari naiz, 10 eguneko epea egon zela, orduan pentsa, negoziaketa egunak izan ziren azkenean, bueno, pues hau erabaki genuen. Bueno, igandea baino lehenago badakigu beti 10.000 inkesta egiten direla, antza denez datu batzuk aldatuz, aldatu eginen dira, ez dakigu zer gertatuko den, hori igandean jakingo dugu, ze apostu eginen duzue zuek. Badakigu iragartza oso zaila dela, baina badirudi, Nafarroaren kasuan ere esan dute eserleku batzuk aldatuko direla, Madrilen ere, komentatzen da aldatuko dela, pixka bat gauzak. Estatu mailan badirudi sorpaso famatu hori, badirudi emango dela, nik jakina, ez dakit. Nire zalantza da, zertarako balio izango duen sorpaso horrek. Lehenengo zalantza, Podemos bigarrenak gelditzen badira, zer egingo duten beraiek, zer egingo duen alderdi sozialistak, nik horrekin zalantza asko ditut, egia esaten badizut. Eta gero, Nafarroa mailan, nik ez dut uste, asko mugituko denik, ez dakit boto kopuruan, baina, printzipioz, 2 eta 2 atera aldira, erraz. Eta gero, 5. diputatuaren inguruan, nik benetan esaten dizut alderdi sozialistaren hauteslea izango banintz, zalantza asko izango nituzkela, inork ez dakielako zertarako balio izango duen boto horrek. Nik oso argi dauka zertarako balioko duen UPNren botoa. UPNren botoak balio izango du Mariano Rajoy presidente egiteko berriro. Argi eta garbi dago. Podemosen botoek balioko dute, Podemosekoek bere buruari botoa emateko, nik ez dakit gero ze jarrera hartuko duten beste alderdiekiko. Azkeneko legealdi honetan, azkenean ez ziren iritsi inora, beraz, boto hori inutila izan zen. Alderdi sozialistaren inguruan, ze beraiek lortu zuten beste diputatua, nik benetan hauteslea izango banintz esango nuke, baina zertarako demontre balio izango du nire botoak. Zertarako alderdi sozialistak zer egingo du boto honekin. Norentzat izango da, Mariano Rajoyrentzat berriro, haientzat, izugarrizko nahazte borrazte daukate barruan, alderdi sozialista, azkenean 27an, ez dakigu, Pedro Sánchezek jarraituko duen, edo beste norbaitek hartuko duen alderdiaren burua. Orduan, nik zalantza horren aurrean oso argi izango nuke, geroa bairi emango niokela botoa, guk adierazi genuen bezala, kanpainaren hasieran kanpaina hasi baino lehen, adierazi genuen gure botoa izango dela Madrilen aldaketa bat lortzeko, hori ziurtatuta dago, eta gainera gure botoa izango da, gure diputatua eta senataria, aterako bagina, ez ateratzen bagara, izango da alde batetik horretarako eta bestetik Nafarroan ahotsa eramateko. Eta hori ezin dute esan ez UPN-ekoek, ez Podemosekoek, ez alderdi sozialistakoek. Bukatzen hasteko, datuei begiratzen baldin badiogu, ikusten da pixkat Nafarroa mailan ez, jendeak nola aldatzen duen bozka, ez? Nafarroan gauza bat bozkatzen da, eta gero Madrilen beste bat, ez? Hausnarketa egin duzue gero abaien horri begira, zen horretaz suposatzen dut ere hitz egin zen dutela. Bai, jendeak egia da desberdin bozkatzen duela. Orduan, iazko maiatzean, jendeak oso argi zeukan geroa bai zela aldaketaren aldeko aposturik onena. Eta gero demorarekin horrela ikusi dugu. Abenduko hauteskundeetan berriz, jende askok pentsatu zuen Podemos bezalako alderdi bat zela Madrilen aldaketa hobekien albideratu ahal zuena. Esperientziak esan digu ez dela horrela gertatu, baina egia da hautesleek
nolabait esateko txip hori daukatela. Nik uste dut hausnarketa egin behar dela, eta jendeak pentsatu behar duela, zertarako balio izan zuen nire botoak abenduan. Batzuk hitz asko esaten zituzten, hitz politak, eta jendeak lehentasuna zeukala, eta jendearen arazoak zerrenda batean lehenengo tokian zeudela, eta halako gauzak entzun genituen 1000 aldiz, azkenean ez da horrela gertatu. Orduan, nik bai eskatzen dudala hausnarketa hori, eta pentsatzeko hain erabilgarria izan zen ere botoa abenduan. Eta zer nahi dut nik, zer eraman nahi dut nik, Nafarroatik zer eraman nahi dut Madrilera, nor eraman nahi dut Madrilera, nork defendatu gaitu hobeto, nork babestuko gaitu hobeto. Orduan, hori, bai. Bukatzeko labur-labur, zergatik eman behar zaio bozka Geroa Bai alderdiari? Geroa Bairi eman behar zaio bozka Madrilen aldaketa albideratuko duelako, Madrilen asko ikasi aldutelako gure, politika egiteko gure modu horretatik, eta bestetik Nafarroan ahotsa eramango duelako Madrilera. Osongi. Mila esker, Ana Luján, eta gonbidatuta zaudete nahi duzuenean. Eskerrik asko zuri. Mila esker. Eta zuei ere eskerrik asko eskainitako arretagatik, arratsaldona pasa eta bihar arte. Laktuyogurta. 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 Ekoizpen integratuko jogurta, kategoria gorena. Koloratzailerik ez, esne hautsik ez da gehitutako esne gainik ere. Benetako jogurta, elez idazten da. Laktuyogurta. Orain, Lakturale laktosa gabe ere. Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo.